Haurrek arraza, erlijio edo nazionalitate kontuak kontutan hartu gabe berdintasunerako eskubidea dute, osasuntsu libre hazteko eskubidea, izena eta nazionalitatea izateko eskubidea, maitatuak eta ulertuak izateko eskubidea. Un seul mot et je ne comprends pas. Hauek haurren eskubideen aldarrikapenean jasotzen diren artikulu batzuk dira. Duela gutxi, aipatutako aldarrikapenak 50 urte bete zituen. Tamalez, 50 urte luze ez dira nahikoak izan eskubide hauek guztiak errealitate bihurtzeko. Tu étais pour moi tout ce que j'espérais. Toi tu étais ma vie. Abokatutzaren estatutu orokorrak esaten du abokatu elkarte guztien helburu edo eginkizun edo betebeharren artean dagoela giza eskubideen sustapena eta defentsa. Hori kontutan eukinda eta kontutan eukinda ere iaz izan zala haurren eskubideen adierazpenaren 50. urte horrena eta haurren eskubidei buruzko konbentzioaren 20. urte horrena, horrek biak kontutan eukinda abokatutzaren kontseilu orokorrak eta beste erakunde batzuekin lankidetzan haurren eskubideen inguruan egitasmo bat aurrera eramatea erabaki zuen, ez? Eta egitasmo horren barne dago erakusketa hau. Tu me prends l'amour, c'est un jour comme un autre, et pourtant tu t'en vas, et pourtant tu t'en vas, et pourtant tu t'en vas. Erakusketaren helburua da alde batetik haurren eskubideak, haurrek pairatzen dituzten euren eskubideen urraketa salatzea, eta gizartea edo jendea pixkat kontzientziatzea eta sentsibilizatzea gai horretan eta pixkat bat hausnarketa edo gogoeta bultzatzea edo sortaraztea. Va vers une autre sans me dire un seul mot. Et je ne comprends pas. C'est un jour comme un autre. Izena da 1,20 metrogram. Eta horrek esan nahi du, printzipioz argazkilariak egin behar zuten esan haurren ikuspegi, ikuspunto fisiko eta simbolikotik, euren begietatik, euren altueratik mundua eta euren eskubideak nolabait irudikatzea edo islatzea. C'est un jour comme un autre, et pourtant tu t'en vas. Tu t'en vas vers une autre sans me dire un seul mot et je ne comprends pas. C'est un jour comme un autre, mais moi j'ai mal de toi. Moi qui riais des autres, aujourd'hui, c'est vous deux qui devez rire de moi. Toi. Printzipioz erakusketa 40 argazki osatzen dute eta horietatik 20 argazkilari ospetsu edo profesionalak egindakoak dira, hortarako gonbidapena jaso zuten, eta beste 20 argazki lehiaketa batera aurkeztu ziren 1000 argazkitik aukeratutakoak dira. Eta horren barne badago, 2. saria jaso duen euskaldun baten argazkia, Mikel Bastida, eta beste 2 edo 3 euskaldunak baita, orain izenak ez ditut gogoratzen barkatu, baina badaude baita erakusketan. Hemen duzue Mikel Bastidak ataratako argazkia, 2. saria lortu duena, Kubako Santiagon ataratakoa, zuri beltzez egina, oso polita.